Grabatzen ari garen unean gaueko 10:16 diren honetan, gaur amaitu den Masters CaixaBankeko lehen fasearen inguruko balorazioa egingo dugu kiroluneako bideo honetan bizi-bizi egingo dugu. Aurreko batean, orain 2 hilabete, 3 hilabete edo, podcasta zenean oraindik kirolunea, bertan pronostiko bat egin genuen eta gaur entzungai hori erreskatatuta, sailkapena, bertan esandako sailkapena hemen apuntatua daukat, eta beraz horren sailkapen edo pronostiko horren eta gertatu denaren inguruko alderaketa egingo dugu eta bide batez bikote bakoitzaren balorazioa egingo dugu. Beraz, besterik gabe hasi egingo gara. Lehenengo, Ezkurdia eta Mari Ezkurrena ikusten genituen eta halaxe izan da. Ezkurdia eta Mari Ezkurrena gelditu dira lehen postuan. 5-4 norgehiagoka irabazi dituzte, nagusitasun ikeragarria erakutsi dute ia txapelketa osoan zehar, behar bada galdu zuten norgehiagoka horretan falta izan zitzaien txispa puntu bat, gero Elordi eta Albizuren aurka ere Lekunberrin kosta egin zitzaien, baina orokorrean ia aurkari guztiak xeatu egin dituzte, eta benetan txapelketa oso lehen fase oso ona jokatu dute, oso bikote egonkorra izan da, Mari Ezkurrenak atzean egin du, Ezkurdiak aurrean abiadura sartu hartzenean sartu egin du, Mari Ezkurrena pixka bat sufritzen hasten zenean ere Joseba Ezkurdiak aurrean asko lagundu dio, eta horren ondorioz bikote hau lehen postuan geratu da espero bezala. Bigarren postuan guk Altuna eta Imaz ikusten genituen, baina hauek 3. postuan geratu dira. Esango dugu kosta egin zaiela eta egin batean ulergarria da. Izan ere, Jokin Altunak uda honetan zehar norgehiagoka asko jokatu ditu, eta horrela oso zaila izan hori da norgehiagokak aurrera ateratzea, eta Masters honetan pixka bat Imaz eta biei horixe gertatu zaie. Imaz ere une askotan sufritzen ikusi dugu, Urrutira joan gabe larun batean Lekeition bigarren zatian asko sufritu zuen, eta horren ondorioz 3. postuarekin konformatu behar izan dira, eta playoffak jokatuko dituzte Altunak eta Imazek. 3. postuan Elordi eta Albizu ikusten genituen, baina hauek puntu bakarrarekin agur esan diote txapelketari. Badirudi, txapelketa hau deabruak ukituta dagoela. Izan ere, lehen urtean Unai Laso txapeldun izan zen buruz buru, eta lehen fasean kalera joan zen Martijarekin. Aurten Aitor Elordi izan da txapeldun buruz buru, eta lehen fasean kalera joan da kasu honetan Albizurekin. Beraz, badirudi txapelketa honek txapeldunekin deabruak ukituta dagoela, eta horren ondorioz Elordi eta Albizu kalera joan dira. Elordik eta Albizuk itxura onarekin hasi zuten lehen fasea, lehen partidan Larrazabal eta Zabaleta askoz gehiago izan ziren, eurak baino. Bigarren partidan ordea lan asko eman ziren, gainera markagailua irauli egin behar izan zuten Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak, eta hortikan aurrera ja Altuna eta Imazen aurka asko sufritu zuten, zarautzen, eta bai asko sufritu dute. Batez ere Jonander Albizu ikusi dugu bere mailatik oso baxu, Aitor Elordirentzat ere neke handi xamarra, izan ere Elordi etzegoen ohituta hainbeste norgehiagoka jokatzera eta hain maila altuko norgehiagokak jokatzera uda batean, eta horren ondorioz bikote honek ez du bere maila ematerik izan, eta kanpoan geratu dira. 4. Larrazabal eta Zabaleta aipatu genuen, baina hauek 5. postuan geratu dira, eta oso goitik beherako txapelketa egin dute. Lehen partidan ikeragarri jokatu zuten, batez ere Iker Larrazabal izan zen, azpimarragarriena lehen partidan asko jokatu zuen Amurrioarrak, baina bigarren partidan Jogin Altuna eta Imazen aurka galdu egin zuten, lanak eman ostean, baina hortikan aurrera ja Larrazabali handi geratu zaio txapelketa, eta ondorioz playoffetan daude, orain beste aukera bat ere izango dute, eta batek dakie aukera hau baliatuko duten edo ez,
baina orokorrean asko sufritu dute, eta ez nuke esango txapelketa ona egin dutenik. Zabaleta ere norgehiagoka askorekin, Larrazabalentzat berria ez, aurtengo uda orokorrean berria izan da Larrazabalentzat, hor goi mailako pilotariekin norgehiagoka asko jarri dizkiote, eta ondorioz Zabaleta ere hor atzeko kuadroetan ez du agindu behar zuena behar bada, eta Larrazabal aurrean oso galduta ikusi dugune batzuetan. Bosgarren Peña eta Rezusta ikusten genituen, baina hauek bigarren amaitu dute. Berdina da bigarren edo bosgarren amaitzea, baina hauek bigarren amaitu dute eta txapelketan oso itxura ona eman da. Bigarren jardunalditikan hasi zen jada Jonander Peña erakustaldiak ematen, eta hortikan aurrera, bai torneoetan eta bai mastersean sekulako bolada hartu zuen, 3-4 bat astetan hilabete oso batean edo Jonander Peñak, eta ia garaitezina zirudien pilotaria zen puntu batean, eta horren ondorioz bigarren geratu dira. Pena izan zen, Ezkurdia eta Mari Ezkurrenaren aurka galdu zuten norgehiagoka hori, horren ondorioz geratu dira kanpoan, zuzenean sailkatzetik kanpo, lehen postu horretatik kanpo, eta ondorioz playoffak jokatu beharko dituzte, baina Rezustak atzean sekulako norgehiagokak egin ditu, agindu egin du askotan, bermeikeragarri ematen duen pilotaria da, eta Peñak aurrean distira gehien eduki duen unean harrapatu du txapelketak, eta hori bikain baliatu du Tolosarrak Masters CaixaBank honetan. Eta 6garren Jaka eta Martija ikusten genituen, baina hauek 4garren egin dute. Laugarren egin dute Jakak eta Martijak, barkatu. Eta beno, hauek hasiera kaskarra izan zuten, hor bazirudien Elordi eta Albizuren aurkako norgehiagoka horretan erabakiko zela afera, bibikoteak bestengandikan nahiko behian ikusten zirelako, baina Jakak sekulako partida egin zuen Ezkurdia eta Mari Ezkurren aurka, hori 4garren jardunaldian izan zen, eta 3garren jardunaldian erakustaldia eman zuen Larrazabal eta Zabaletaren aurka. Asko jokatu zuen egun hartan Erik Jakak, jokoan aurrean Larrazabalera bat menderatu zuen, eta hortikan aurrera Martijaren bermea betikoa izan zen. Martija oso atzelari segurua baita, ia norgehiagoka guztietan hortikan ere bermea hartu zuen Martijak, eta ondorioz Jaka eta Martija 4garren postuan eta playoffetan izango dira. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, Masters CaixaBankaren urrengo bideoa, ostiralean izango duzue, izan ere bertan pronostikoak egingo ditugu batetik, eta horren ostean, noski, hilaren 9 eta hilaren 10 norgehiagokak diren egunetan, norgehiagoken analisiak. Gusto baduzue, urrengo bideo arte, bitartean ongi izan, agur.